Debagoienean joan berri den urtean emakumezko kirolariak nabarmendu dira. Esaterako, atletismoan Maialen Aspe eta Malen Ruiz de Azua, mendila azterketetan Oiana Kortazar, Malen Osa, Ainara Urrutia edota Ane Zabala, gimnasia aerobikoan Europako txapelketan brontzea irabazi duten Naia Irazola, Uxue Azkue eta Maria Martiarena. Adibide asko daude, eta izen propio guztiak ezingo ditugu nabarmendu, baina nazioartean futbolak duen erakusleio handienean, alegia munduko kopan, Luis Rubialesen aferak gauza asko biztaratu ditu, lan asko geratzen dela egiteko alegia. Egin dezagun baina argi eta ilunak izan dituen 2023aren kirol errepasoa. Real Sociedad klubean analista lanetan 4 urte egin eta gero, Beñat Labayenek Japoniarako bidea hartu zuen iazko urtarrilean. Bigarren mailan dagoen Tokushima Bortiz taldea entrenatzera joan zen, taldea maila zigotzeko enkargua eman zioten. Zoritxarrez, denboraldia amaieran bergararrak ez zuen proiektuan jarraitu. Eta urtarrilean bertan biztaratu zen 2023a Oiana Kortazarren, Malen Osaren eta Ainara Urrutiaren urtea izan behar zela. Salomon Etxeak orduan argitaratu zuen YouTubeen Oiana Kortazarrek hilabete lehenago teiden lortutako errekorra. Elgetarrak 6 ordu eta 41 minututan igo eta jaitsi zuen teide. 20 minututan ondu zuen aurreko marka, Ragna debatzen esku zegoena. Ondoren etorri ziren beste kirol lorpen askoren atarikoa izan zen ura. Talde berean, Malen Osak ere koska bat egin zuen gora, Next Generation taldetik Future Teamera pasazelako. Ez zuen denbora asko behar izan emaitza onak batzen hasteko. Otsailean, Malen Osa 23 urtez azpiko Espainiako kilometro vertikal txapelketan txapeldun izan zelako. Etzen baina bailarako atleta bakarra izan, Ibai Larrea Antzularrak ere beste horrenbeste egin zuelako lasterketa horretan. Horrekin batera otsailean atletismoko neguko lanak neurtzen dira, pista estaliko hitzordu nagusiak hor izaten direlako, bada Madrilen jokatu zituzten pista estaliko Espainiako txapelketa absolutuan, pertikarekin urrezko domina eskuratu zuen Maialen Aspe pertika jauzilari arrasatearrak, 4 metro eta 40 zentimetroko jauzia eginda. Zilarrezko domina berriz, Malen Ruiz de Azua pertika jauzilari arrasatearraren dako izan zen, alegia, 2 arrasatear lehenengo eta 2. postuan. Ruiz de Azuak 4 metro eta 25 marka egin zuen. Eta eurekin batera beste debagoiendar bat, Andoni Kalbano Bergararra. 200 metroko lasterketaren finalera heldu zen Bergararra, 3 debagoiendar estatu mailako hitzordu nagusienean nabarmentzen. Dena baina etzen positiboa izan, otsailean janzten dituztelako txirrindulariek dortzalak lehenengoz, eta garbi geratu zen ziklismo lasterketetan bidegurutzeak zaintzen dituzten eta lotura lanak egiten dituzten motorzale gabe ez dagoela ikuskizunik. Lan horietan ibiltzen direnek planto egin zuten, eta euren laguntza barik ertzaintzak ez zuen lasterketarik egiteko baimenik ematen. Ondorioz, egoera bideratu bitartean Gipuzkoako Federazioak bertan bera utzi behar izan zituen hainbat eta hainbat lasterketa. Uztailean Frantziako turra zetorrela eta presioa egin zuten Gipuzkoako klubek eta federazioak, eta behin-behineko soluzioak jarri bazituzten ere afera etzen konpondu. Lasterketak zaintzeko behar diren ertzain kopuruari dagokionez, arazoak bere horretan jarraitzen du, eta denboraldia hilabete barru hasiko dute, edo hasi beharko lukete. Martxoak aspaldian arrasaten ikusi gabeko jaialdi bat ekarri zuen, boxeo jaialdia. Jendez lepo bete zen Uharkape, Gipuzkoako boxeo txapelketako finalak jokatu baitziren. 400 sarrera inguru saldu zituzten eta arrakasta izan zuen. 4 debagoiendarrek gainera garaipena lortu zuten, Josu Zalakain Bergararra eta Jasin Buxar arrasatearra Gipuzkoako txapeldun izan ziren, eta Andoni Kortabarria Bergararrak eta Xabi Zugaztia Txabaltarrak euren borrokaldiak irabazi zituzten. Eta azaroan Bergarako frontoiko armailak ere bete egin ziren beste boxeo erakustaldi bat ikusteko. Behetik gora datorren kirola da hori, geroago eta erabiltzaile gehiago dituena, eta garai batean izandako indarra errekuperatzen dabilena. Apirila mendi lasterketa sasoia izaten da gurean. Lehenago ere egoten dira Antzulako 8.000 edota Elgetako hauntzen lasterketak moduko probak, baina apirilean Arrasate udalatx eta Aloñako igoera batzen ditu egutegiak. Eta hain zuzen, azken horretan aurten bailarako lasterkariak nabarmendu dira. Malen Osak 3. jantzi zuen txapela eta gainera lasterketa irabaztea bakarrik ez. Maite Maiorak zeukan errekorra ontzea ere begiz jota zeukan, baita lortu ere.
Gizonezkoetan berriz Gatzagan, Jaio eta Otxandion bizi den Aitor Ajuria izan zen azkarrena. Ajuriak bigarren garaipena du Oñatin. Maiatzean berriz urte osoan zehar futbol txapelketetan egindako lanak biztan geratzen dira. Eta nabarmenena izan zen Bergarako gazte mailako taldeak egindako lanona, izan ere Euskal Ligako taldeak maila nazionalerako txartela eskuratu zuen eta agorro zinen izan zuten zer ospatu. Kontrara, ohorezko erregionalean ahazteko moduko urtea izan zen, Aretxabaleta, Bergara, Mondra eta Aloñamendi laurak ibili ziren urte osoan txarto. Eta hor, batzuk besteak baino okerrago. Aretxabaletak eta Bergarak urtea txukuntzea lortu zuten bigarren itzulian eta arrisku postuetatik urrundu ziren. Baina oñatiarrek eta arrasatearrek ez zuten alakorik egin, zuloan jarraitu zuten eta zulora erori ziren. Kategoria galdu zuten bi talde horiek. Emakumezkoetan ere izan ziren albisteak eta ez denak onak. Bergarako neskek ere maila galdu zuten eta Lehintzariz Mendin agur esan zioten azken hamarkadako proiektuari. Emakumezkoen futbola indartzeko bere egunean batu egin ziren Uda, Arizmendi, Mondra eta Aloñamendi. Eta Zurimoreek iaz proiektu propioa sortzea erabaki zuten. Eta futbol profesionalean agurrak ere izan ziren, urteetan Realeko atzelari izandako Mikel González de Martinek AEK Larnakarekin azken jardunaldian gola eginda esan ziolako agur futbolari. Ekainean, gurean geroago eta jarraitzaile gehiago dituen hokeia izan zen albiste. Burdinolako lagunek Espainiako infantil mailako txapelketa mistoa Bergarara ekarri zutelako, eta txapelketa antolatu bakarrik ez. Kantxan ere Burdinolako taldeak sekulako maila eman zuen, eta finaleraino iritsi ziren. Hor, Bilarreal izan zen hobea, 5 eta 4 nagusitu ziren finalean. Itzul gaitezen baina Mendi lasterkarien gana, Oianak Hortazarrek munduko txapelketako azken metroetan esprinta irabazi ziolako Emily Fosbergi eta sprint horretan 7. postua zegoen jokoan. Itzordu horretan izan ziren baita ere Malen Osa, Ibai Larrea eta Ainara Urrutia, baina itzordu horretarako prestatu zuten ibilbidea gehiago izan zen Mendi lasterkariendako baino atletendako prestatua, eta ez ziren bereziki nabarmendu. Ez behintzat, aurrerago izan zituzten Golden Trail eta Master Seriesetan nabarmendu ziren moduan. Uztailak ere utzi zituen albisteak, orduan jakin genuen Beñat Labayenek ez zuela Japongo Tokushima taldean jarraituko. Realeko atzelari Andoni Gorosabel Alabesera joango zela utzita. Pista estalian gertatu moduan aire librean ere Espainiako txapelketetan Maialen Aspe eta Malen Ruiz de Azua protagonista izan zirela osterare, Aspek urrea jantzita eta Ruiz de Azuak zilarra. Baina zalantzabarik uztailak hori kolorea izan zuen. Frantziako turreko liderrak soinean eramaten duen maillotaren kolorea alegia. Debagoieneko kaleak jendez bete ziren uztailaren 2, etapa Gasteizen hasi zuten eta Donostian amaitu eta tartean ziklistak Aramaiotik, Arrasatetik eta Oñatitik pasa ziren. Etaparen azken metroetan Victor Lafaik ezustea eman zuen eta esprintaren zain geratu barik, erasoa jo, metro batzuk hartu eta etapa irabazi zuen. Bada, lasterketa horren atarikoan saio berezia egin genuen kamera aurrera Marker Irizar, Iban Velasco, Jon Odriozola, Enrique Alonso eta Jesus Arantzabal ekarrita. 5 lagun horiek badakite zer den Frantziako turra lehiatzea, eta euren bizipenak kontatu zizkiguten. Handik pare bat hilabetera, irailaren 27an, Jesus Arantzabalek utzi gintuen 83 urterekin. Abuztuan Debagoienean ez, baina nazioartean egontzen hautsak arrotu zituen kirol ekitaldirik. Emakumezkoen munduko futbol kopan, Luis Rubialesek ospakizunetan hartu zuen protagonismoa bilakatu zen albiste txarrerako. Soka luzea ekarri zuen Jenny Hermosori baimen barik emandako musuark, eta ondorengo egunetan egindako adierazpenek ez zuten askorik lagundu. Gai hori gurera ekarrita, bailaran erreferente izan diren hainbat futbol jokalarik emakumezkoen futbolari buruz egin zuten berba, eta tartean Rubiales afera ere izan zuten berbagai. Irailean, Nerea Agirrezabalen Tolosalde arrauntaldeak eman zuen ezuste ederra. Zer eta Bergarar bat Kontxako banderako lehen jardunaldia irabazten. Izarol estaio patroiaren neskek 10 minutu 37 segundu eta 74 eunenetan geratu zuten erlojua, eta 18 euneneko aldearekin irabazi zioten bigarren egin zuen Arraun Lagunak taldeari. Debagoiendar batek lehenengoz parte hartu zuen Kontxako banderan,
eta ezin zen emaitza hobea eskuratu. Pena, bigarren jardunaldi erabakigarrian ezin izan ziotela maila horri eutsi. Donostiako Arraun Lagunak taldearendako izan zen Kontxako bandera. Irailean baita ere, urtean zehar beste hainbatetan protagonista izandako Julen Arriolabengoa ere protagonista izan zen. Eskoriatzako txirrindulariak Euskalduna txapelketa irabazita zeukan ordurako, baina oinatiko sarian besoak altxatzen ikusi genuen helmugan, eta handi gutxira iragarri zuen Kaja Ruraleko mutilak profesionaletara salto egingo zuela. Urrian, mendi lasterkariak izan ziren osterare protagonista, zelan ez, Ane Zabalak 3 handiak lasterketan lehenengo sartu zuen parte, eta irabazi egin zuen gainera, 14 ordu, 30 minutu eta 2 segunduko marka egin zuen. Sari bikoitza, bai senior mailan eta veteranoetan ere arrasatekoa izan zen honena. Inigo Alzolak Anbotoko kilometro vertikala irabazi zuen eta Udalatxen errekorra ere ezarri zuen. 39 minutu eta 24 segundu arrasateko plazatik Udalatx Tontorreraino. Eta urrian agurtu zuten denboraldi borobila Malenosa, Koiana Kortazarrek eta Ainara Urrutiak, Golden Trail eta Sky Mastersetako finaletan lehiatuta. Bagoaz urtearen amaierara gerturatzen eta azaroan gimnasia aerobikoak hartu zuen gurean lekua, zer eta arrasateko 3 gimnasta Turkiara joan zirelako Europako txapelketara. Gasteizko beste gimnasta batzuekin osatu zuten taldea eta urte osoko lana pare bat minututan erakusteko kapaz izan ziren. Brontzea ekarri zuten Turkiatik. Abenduak berri triste bat utzi zigun, Aloñamendiko duatloi taldeko lagunek iragarri zigutelako 2024an ez dutela oinatiko duatloirik antolatuko. Batzuetan atseden hartu behar da, ordura arte egindakoa errepasatu eta etorkizunean jarraitzea merezi duen edo ez hausnartu. Ikusiko dugu aurrerago, hausnarketa horretatik zer ateratzen duten. Borroka arteetan ere arrasateko karatekek merezi dute aipamena. Europako txapelketan Daniel Izurrategik brontzea eskuratu zuelako eta aste gutxira Espainiako Kyokushinkai txapelketan Irati Izurrategik eta Aitor Madinabeitiak urrezko domina irabazi zutelako. Hauetxek 2023tik nabarmendutakoak, naiz eta urteak protagonista asko izan dituen. Eta den-denak 2024 begira daude jada.